Gaur egunean ere ikus ditu, ba nola milak eta milaka ba migratzaile ba itsasoetan barrena ibiltzen dian, baino garai hartan bezala itsasontziek onenetan ibiltze aldia, kondiziorik onenetan ibiltze aldia, horrela alda gaur egunean ere. Zergatik gurutzatzen dute itsasoa gaur egun migratzaileek? Ba, ez daukatelako beste erremediorik. Bere jatorrizko herrialdeetan ez dutelako bisatu bat lortzeko aukerarik, ez dute modu seguru batean hegazkinez bidaiatzeko aukerarik, eta beraz, baien bizitza arriskuan jartzen dute, bai ala bai, jakinda gainera, eta hau da agian desberdintasunik handiena, jakinda, 21. mendean, haien bizitza arriskuan jartzen ari direla.